sorta ez da beste nondiko ezer. Lehenko astean atxilatuko porretan, egun baten plan aldaketa bat eukin horrela, eta izan hon, horietako egun bat, etxetik atea gabe nintzen egun bat, eta zer egin jakin gabe dut, eta horren arire edo, asperdiura edo, aspertzeko sentsazio horren inguruko sorta bat edo egin, eta hori kantatu ez dut. Zaparradaren hotxarangotik Ibelarrien ertzera Ez den nahi baina goetik jada Eki beharko ostera Nere paretik eguna nola Pasatzen dei guztera Egunkariak esku artean Ea ze berri dakarte Eguneroko gertakariak edabideen ekarpen Soldatak beratza prezioak etekabe gora aurten 80 urteko hiru atsoin dira lasarten Beste askotan ibiltzen gera mesenierraren zitere Baina gaurrantzan erekin denak aztu dira eder Jasoko nuke mezu bat bere Ipostatuen asede Ez du ajorik espana edo Ilusa izan da ere Ordenik gabe jatea omen Ordu luzetan barrena Asperduraren aurka dagoen botika eraginkorrena Amar gaineta otartekoa txokolatea aurrena Naiz ondo jakin tripako bina dela gero datorrena Euskalteleko kable modemak etxean badu iztira Alako eta sofa goxoa, asperduraren kabida Ez da behatza joan la sexta, eta teren gorroztira Ordu luzetan egon naiteke, iragarki begira Gaua heldu da eta horrela, joatea hobe izango Segi zalarru hau ez da martxa, eta hau ez da ganora Asperduratik erortzen banaiz, heldu ezinaren zulora